nik uste dut dual formula oso egokia dela, bai ikaslearentzat eta bai enpresarentzat. Dualak eskatzen du presentzia enpresan eta horrek enpresan bertan be lan harremanak injartzen ditu eta erlazioak handitzen die eta esperientzia oso positiboa da. Naiz eta unibertsitate mailan praktikotasuna asko lantze deun proiektu desberdinetan, eukideu aukera lan mundura gerturau eta bertako realidadi ezagutzeko, eta orduan horrek pila lagundu dit, bai nire garapen pertsonaleako eta baita profesionaleako ere. Gradu bukaerako lana biderau deu gehien bat Atloneko zerbitzu batek zeuken behar komunikatibo bati erantzuteko. Egile da didie politia izen dela, baita ere errezta izen da bai enpresa aldetik eta baita unibertsitate aldetik bertako tutoriek oso implikauta ondilako proiektuen. Egia esan, Atlonen komunikazio sail txiki bat daukagu, baina ikusentzunezko alorra geratzen zen pixka hankamotz. Orduen aukera honek emundozku sail hau indartzeko eta proiektu asko aurrera atera ditugu, berabarik ezinezkoak izango zirenak, ero zailtasun handia ez ingo ginunak. Atlondar bat izango balitz bezala tratau dugu, bera behala sentitu dela uste dugu, eta oso posigaz esperientzia honekin egisa esan. Hasierako prozesua oso garrantzitsua dela, bai enpresarendako, bai ikaslearentzako, harrera plan potente bat itxia, erakustia benetan enpresaren politika, ohiturak eta zerbitzuak eta prozesu danak ikasleai ondo azaltzia, holan atarako dien proiektu danak eraginkorragoak eta hobiak izango dielako. Nik duala balorauko nun esanez, lan mundu eta ikasketak uztartzeko aukera ezin hobie dela, eta horrez gain baita unibertsitatien hartze deun esperientzi laborala lan mundura gerturatzeko aukera ezin hobie dela hemengo Baiarako enpresetan.